bertan zazpikatu gaztetzeak 3. urteurrena ospatu du. Ekitaldiz beteriko egitaraua antolatu dute. 3 urte luzez tinko defendatu dute gaztetzea. Ibilbidea ez da erraza izan. Oztopo askori aurre egin diote. Solokoetzeko eskaileretan kokatuta dagoen gaztetzeko kideak. Bai, egia da, 3 urte denbora luzea da eta egia zen gauza askorako denbora ematen du. Eta, guk ere denetarik gaukitugu momentu honak, txarrak ere bai, ikusten da lau desaloja auki ditugu, baina, bost izan dira berriro lokala okupatu ditugun aldiak. Hor ikusten da ere argi daukagula hemen proiektu bat dagoela aurrera eramateko eta ez dugula errez utziko. Auki ditugu, momentu honen artean, egin dugu 11 kale jira, baskariak, hitzaldiak, denetarik egon da, eta azkenan igual gehien gelditzen dena, lau desalojo, badirudi norbait urduri jarri dela, baina guk hemen jarraituko dugu, eta azkenan hori auzoari hemen eskaini dioguna ematen. Bizitzeko etxea. Etxerako bizi. Etxea, leizte. Ametsak egi bihurtu nahi dituzte eta alde zaharrean bizitzeko era desberdin bat posiblea dela uste dute. Gaztetxea, gure etxea! Ez bakarrik espazioa, ez? Nolabait gaztetxea gure ustez ez da bakarrik hemengo espazio fisikoa, baizik eta kalean garatu behar den ere nolabaiteko pentsakera bat, ez? Uste dugu sistemak egun ez dituela gazteak aintzat hartzen eta horren adierazle garbiena da gaztetxeak, ez? Eta horregaitik, hori, ez bakarrik espazio fisikoa, baizik eta kalea. Duan nabarmentzeko hori, lana ez dela bakarrik hemen garatzen, leku guztietan. Hasiera batetik argi izan genuen garrantzitsua zela auzokoekin kontaktua eta haiekiko harremana. Orduan hasiera batetik hasi ginen batez ere hemen inguruan dauden auzokoekin erlazioa mantentzen. Hasi ginen haiekin hizketan eta jarri genituen alako baldintza batzuk ordutegiekin, zarataren arabera eta hasieran gure arazotxoak izan gaitu, baina azken aldi honetan hori izan zen hasieran, orain ja nahiko gauzak ondo doaz, ez daukagu arazorik, harreman ona daukagu auzokoekin, gainera guri ere guk haiei favoreak egiten dizkiegu, haiek guri egiten dizkigute. Dena, azkenean gaztetxea ez da Alde Zaharreko Gazte Asanbladarena edo ez da gurea, ez auzokoena ere bada batez ere, eta hori ere argi utzi nahi dugu. Urte hurren azkenean data bat bakarrik da, eta zuk esan duzun bezala hori, ez? Igual kaleratu nahi dugu pixka gehiago, hori, egiten ditugu zen bat gauza, ez? Kontzertuak, hitzaldiak, orain bertan izango da bideomanaldi bat, itsasoen alaba, eta gero antzerki bat. Espero dugu bintzat. Espero dut izatea bestela. Euskal Herrian betidanik izan da gaztetxe eta gazte asanbladen mugimendua. Eurek ere Bilboko beste gazte asanbladekin harremana badute. Duela 6 urte sortu zenetik Alde Zaharreko Gazte Asanblada, badago kontaktua Bilboko beste gaztetxeekin, badago orain Bilbon dauden gaztetxeen arteko sare bat, ez BUM izenekoa, Bilboko okupazio mugimendua, eta horre koordinatzen da gutxi gorabehera Bilbon dauden gaztetxe ezberdinak, Santutxukoa, dago Kukutza mitikoa, orain Olabeagan desalojoaren ostean ez dago ezer, baina eman denbora apurtxu bat.
Eta bai, badago horre halako koordinazio bat Bilboko gaztetxeekin eta hortik ja baita Euskal Herriko gaztetxeekin eta gazte asanbladekin bai. Gaztetzea ez da gazteen sinonimoa. Saspikatu adibide argia da. Bai, eta nire ustez Alde Zaharreko gaztetxea horren adierazle garbiena da. Osea, hemen gazte 14 urteetatik eta txikiagotik hasta esan bota nahi dituzun urtea, porque hemen egongo dira fijo. Osea, ordu guztiotan, ez? Bai bideoan, bai jaian, nola ez? Eta bai, hori, txalapartan edo bertso ikastaroetan edo dena delakoa. Urte hurrena jaigiroan ospatu badute ere, urte osoan zehar ekitaldi ugari egiten dituzte. Tailerrak egiten ditugu. Momentuan daude bertso eskola eta txalaparta tailerrak eta nahiko ondo dijoaz. Txalapartari asko ateratzen nahi dira eta bertsolariak ere bai. Eta gero hori, hilabetean bitan egiten ditugu kontzertuak. Eta, hori, antzerkiak proposatzen bai dizkigute, hitzaldiak, bideomanaldiak, afariak, bazkariak, jolasak. Saspikatu gaztetzea Bilboko Saspikaletan kokatzen da. 7 lagun baino gehiago osatzen dute asanblada. Zenbaki magikoa alda? Bai, berezia da, ez? Zuk esan duzu bezala Euskal Herrian berezitasun batu 7 zenbakiak, baina, azkenean, ez dakit, zenbaki bat da. Bai, hartzen dugola, ez dakit, igual motibatzeko bezala, baina... Bai, espero dugu 7 baino gehiago eta 77 eta 1 baino gehiago lortzea. Bertso eskola egonik, bertsotan bukatu nahi izan dugu gure bizita. Onartu behar dut, ni ez nagoela bertso eskolan, nahi bai, baina badago ateratzen ari da nahiko bertso eskola potenta eta igual urrengo urte urrenerako botako dizuegu bertso bat.